Bueno, abiatu zen ja badira urte batzuk, gurasoen ere pixkat kezketatik eta zalantzetatik etorri zen prozesu hau, gurasoek ere behar zuten edo ikusten zuten beharra, espazio eraldaketa bat emateko, espazio honi, eta hortikan abiatu zen. Proiektu horretan beste material mota batzuk, naturalagoak, beste jolas mota batzuk albidetzea umiai diseinatzen dira eta elkarlan bat egiten da. Proiektu hortan parte hartze dugu udal teknikariak, eskolak eta ikaskomunitateak eta enpresak. Parke eraberrituan emaitzaz gain, prozesua ere oso aberasgarria izan da, hainbat eragileen elkarlanan bidez diseinatu dalako. Eta, bueno, hemendik aurrea ere iritsi zaigu, baina hezkuntza komunitate guztiak parte hartzeko, holako prozesutan aurren parte hartzea ere kontutan hartuko deula. Pandemia tarteko urtebeteko obra izan da, eta gaur egun ikusten dira hemen umiak eremuaz disfrutatzen, jolasten, eta hori da guri poz gehiena emate eguna holako lanak egite ditugunen. Gustoa gaude, 3 urteko prozesuan ondoren patillo berri hau martxan daola ikusita, gaina ikuste dugu eman duen eraldaketakin, askoz ere eremu ezigarriagoa eta aberasgarriagoa sortu dela. Eraldaketa fisikoa nabarmena izan da, kirol kantxak soilak izatetik eta jolasak erabatekoak izatetik bilakatu da bestelako espazio bat. Eta bilakaera horretan edo aldaketa horretan aurren jolasa ere aldatu inda. Ikuspegi pedagogikotik ikusten dugu sekulako aldaketa, onura besterik ez ditu ekarri. Umen jolasa berdintasunetik abiatzen dira guain, eta alde horretatik oso pozik gaude. Gure horretik egon zen zuzendaritza taldeak abiatutako prozesua izan zen, eta eskerrak ematia horretik egon dian hoiei, bai zuzendaritza taldiai, prozesu honen hasieran aurreko legegintzaldian egon zian agintariei, eta prozesu honen bukaeran egon dienei, denei gure eskerrak ematia.